Gaur hemen batu gara aberreguna ospatzeko eta gure eskubideak nazio modura aldarrikatzeko. Marije eta Karmel izango diraz, ohore hori eukiko daben emakume bi honek. Eskerrik asko bizori. Ni Ainhoa Elordi Etxabe naz. Eta herri honek emandakua eskertzeko eta itzultzeko gogoz nator. Udala berreskuratzeko helburuagaz. Herritarren behar izanak asetzeko asmoz. Nire lehentasuna herritarren ongizatia da. Gora Euskadi askatuta! Gora! Gora Eusko Alderdi Jeltzalea!